Kaixo, Iana. Arratsaldeon, Iana. Arratsaldeon. Ongi etorri. Eskerrik asko. Azteko, Iana, zer modu zaudezu? Bueno, ba, nahiko kantzaute, urte bi dizelako, luze itzen dalako, eta azkanengo 10 egun honek izen dizelako basoramena, elkarrizketa, solasaldizek, telebista, zoom, bideodeizek, geratu behin barik, txinizea gertu behin barik, orduan ba, nahiko kantzaute. Eta hiru semeak zer modu zaude? Bueno, Eurepe igarten dabe etzien, badabilela zeo zer, nire urduritasun igarten dabe, etzin asko faltau izena zela azkanengo gunetan, eta, bueno, igarten dote zapur bat arduratute be bai. Da, triste, triste, penaz. Txikizek esaten dugu gabero, esaten dugu, tamaz, triste nau. Zer pasaten jazte, ez daki zer dekoten triste nau. Pablo hori 8. aldiz luzatu diote espetxealdia beste 3 hilabeterako. Bai. Nola hartu duzu, kolpe gogorra izan da? Bai, ez da izen espero bakue. Epaili ez da aldatu, fiskal ez da aldatu, orduen, ba, bueno, espero izatek usan, emaitza berdin izango zala bizta honetak, baina alandabe kolpie, kolpi gogorra berdin, bat, mingarrize alandabe. Zegan eragu, euki gendun espantzatxue, gobernu aldaketia, zeo zerre, kenuren bat, engoeteen, eta ez da izen nola, orduen, ba, bueno, ba, gogorra. Baize, Oiana, Polonian behin-behineko espetxealdiak ez du mugarik ez da, noiz arte izan dezakete horrela? Bai, kondenio oso hori bete arte be, bai, nahi badabe. Ez da mugarik, iruile betetik iruile betera engotzu ez biztak, eta luzetu nahi badabe, ba, luzetu inaldabe. Luzetuteko erabiltzen zuen argumentuek mantendu itzen diz. Ikertzen dabizela, eta ikertzen dabizen bitxartin, espetxin egon bideuela, bestela oztopatu ingolekelako ikerkentza hori. Orduan, horreaz argudizuaz, ba, luzetu altzoa euren nahi daben bestien. Pablo, Polonian randomeko kartzelan dago, zu noiz ikusi duzu azken aldiz, Pablo? Iesko ekainen 16. Izen zan bigarren bizitie. Urtien bizita bat, eukigu oin arte. Eta nola ikusi zenuen? Nola dago bera? Bueno, alde batetik ekaineko albiztie da, oin gaur egun zelan dauen, ez dekote zaterik zuzenien. Momentu horretan, pozik, kontutan eukibida, beran ama betor zala bizitara, semezarrena bezun zan, orduan bera alde gindu zan, ez dakit indartzu agertzen edo etxura hon baten moten, baina, bueno, fizikoki oso ondo dau, argaldute bai indartzu, berak iroela itzen deu kartzela barrun, jateku bezago neitzen deu, alegintzen da, osasune ez galtzen, hori zera dekon bakarra ize, bai animoz, bai igarri naden, bueno, bestak izelan izan ikutute edo, igarri naben azarre bat ez be. Baize hor, gara, osasun fizikoa ez, baina osasun mentalari nola eusten zaio olako ziega, txiki, ilun batean, hainbeste hor du aislamentuan dagoen goera batean. Gatz, eta ganera, inkomunikaute da, oesteko guaz berbaitzerik, orduan esteko hori ba ilusinue domekan semikinengo berba, edo ilin behin eukikote ba telefonoz berbaitzerik, edo bideo deiz ba eta ukitzerik hori ilusinu hori posabe esteko ezebez. Orduan ba berai gogorritzi atxo, ganera ogotala ordu ziga, bueno, eta iru ordu ziga barruen, eta minimutan, da nik ez dakit zelan eusten txon, zelan mantentzen duen burue, beran lekun da garbi irakurri, telebista por bat ikusi, eta idatzi. Abokatuekin hitz egiteko aukerari badauka? Bai, berak abokatu eri deitzu altze, abokatuek berari ez, bide bakarreko deize da, bai, eta nahi duen beste deitzu altzo. Telefono txartelak emoten txon beste, zori berozin bideu eta gaztautxiako. Esan diguzu, aurrez aurre urtean bisita bakarra egiteko aukera izan duzuela orain arte, gutun bidez eta zuek alegintzen zarete, saiatzen zarete, baina hor ere blokeatu eta omen daude posta asko, ez da? Bai, gutuneken bitxuez pasau zensuratik, orduen horre epe bat egoten da, guk idazten gunetik edo bidaltzen gunetik eltzen jakoen erata, izeten da bat azbeste bile betekue. Eitzen txuez zabaldu, itzuli, zensurau, eta gero berari helarazi, eta guri hueltan. Orduan ba, nik gaur kontaten txatena, gaur martize da, berak irakurriko deu maietzien, eta beran erantzunegu ustailien. Komunikazio zuzen-zuzen, aganera zera zentzurati pasaunekue, ez da. Da ganera edo zer bezingu esan, ez dakit. Ez errezateko askori deko gulako, baina, bueno, alegintzen gara datu oso intimoek edo holan, oso pertsonalak eta dizenik bat zemoten, beste batzuk irakurriko txuez.
Bere eguneroko bizimodua zein da, badakizue? Zer egiten duen bere rutinan orain? Ba, berak kartaren baten esaten man, el dia de la marmota bizi deuela, el dia de la marmota jarrai bat, eitzen deuela esnatu armuzuran kirolapur bat, idatzi, bazkaldu, bestapur bat idatzi, irakurri, telebista ikusi, deitzu batzutan, afaldu eta lotara. Horixe da beran rutina guztiz, eta gero ordu beteko pasiun, ba, beran patioa urten, eta ba, buelta pare bat edo emon, eta gitxi gehiago. Eta oin badeko kide bat, bon, gelaki de San Albaiatxo, da beraz behuala jederrezera beholazten duela batzutan, da, ba, berbaen, horixe, ez da besterik. Pabloren babestaldearen arabera, tortura psikologikoa ezartzen ari zaio Poloniako gobernua. Bai, inkomunikazioa, familizaz lotura guztizek moztuti hori torturi da. Eta hori holan ekanera errekonozi dute da. Eta eskara gu esaten gunek badauze profesionalak hori holanik ulertzen da benak. Eta holan deko, beran lotura guztizek apurtute. Eta nik uste gu hori aproposeineku edala bera makurrarazteko. Beran borondatie apurtzeko. Bai, bestalde mugari gabeko erreportariak erakundeak adierazi du oso oker ez bagaude Pablo dela Europan preso dagoen kazetari bakarra. Bai, bai, alan da. Bai, da egoera bat bakarra Europan. Oso rarue, esoikue, bai, holan da, bai. Badago hor Julian Assange, bai, zerien dagoelez, Britannian dagoelez, bai, igual ez dabe sartzen zerrenda horretan, da bakarri sartzen dabe Pablo. Eta lehengo asteazkenean Gernikan zinaten, ze muzko elkartasuna jaso zenuten. Ba. Indartzeko balio dute olako ekitaldiek? Bai, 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 balio dabe. Ba, zeireun balagun edo batu genin, da kontutan eukinde, eguazten buruzuri bat zala, eta inban egualdize, ba, ba, jende nahikue ingeruko herrizetako lagunek eta eskolako gurasoeketan batu genin, da eskertzeko esan arpegi ezaunek ikustie, des ezaunek bai asko, urrunetik etorri nekuk, eta ba, berotasun eganera oso, oso ekitaldi politxi izen zen, plazan batu genin horre korruen eta ez da, berue izen zen. Bai. Bi urte dara matza kartzelan, baina Poloniako gobernuak akusazio formalik aurkeztu du? Ez. Ez, ez da kargu zietzik aurkeztu eta frogarip ez. Eta hori, oindala urte bi atxilotu benien, esan bela badeko zela karguek eta badeko zela frogak uka ezinek. Baina bi urte pasaudiz eta ez dugu ikusten, nondoz froga horrek. Horre itxauten gauz, horre itxauten gauz ganera defentsa landu alizeteko. Ze kargu zietzik aurkeztuten ez daben bitxartien, beran abokatuek eta ez dakize zietz zertaz defendatu bidaben. Eta bitartean, epaiketa bat, ez, antolatu bitartean edo ze aitzakia jartzen dizute, ze uste dut arrazoirik ez dutela izango baldintzapeko askatasunean ateratzeko adibidez? Ez da ben moten arrazoirik. Bueno, behin-behineko espetxe aldizen mantentzeko moten da ben arrazoi, hori da, ikertzen da bizela, tordun barru nagoen bideuela, eta besteri barik, epaiketarako data ez jartzeko ez da ben moten azalpenik. Ondino, ba, instrukzio fazien dauela edo ikerketan da bizela, beste barik. Kontu edan, noiz arte. Mugarik ezteko helez, atxaki hori erabilitze luzetu aldabela, ba, izeize kondena osu ebete arte. Hori da, gure itxaropena dutela? Uste duzu itxaropena dutela, Paulo Kamore eman dezan, eta onartu dezan egin ez duen zerbait? Bai, bai. Estrategia hori, ez, uste duzu edagola? Pentsatengo horretara doizela, eta torturi, eta inkomunikazio, eta minimutan eukitziet hori dana horretara doiela. Osa, da bitzo ze estututen. Estutut, estutuk kraken arte. Oian, azuek zer eskatzen duzu, eh? Familiak, ingurukoek? Ba, hasiera-hasieratik, hiru laubos gauza ziet dizeskatuten guzenak. Alde batetik, epaiketarako date imintzi hainbetarinen, etorre deizela epaiketori hainbetarinen, prozesuek garbize izen deizela, trampa baku ez, oinarte ikusigu ze trampa da bizien, eta bizen bitxartien aske geratu deizela, itxaron deitzela epaiketarako datari aske, hori posible espalitz nahi ez tabelako ze aukeri badau, ba, behintzet, espetxe aldize bete deizela hemen, gugandik hurbil, ze Poloniara juteko, egazkin hartu bigo, arazunen bida, gastu handize da gutxako, eta ganea egunek emon biguz, ba, bete dizela berton gugandik hurbil, eta hori bezpalitz posible, nahi ez tabelako, ba, zikeran be, beran baldintzak izendeitzezela, onar garrizek
giza aldetik, gizaki aldetik eukiditzu zela deizek, batez be, semiekin, ze gogoratu nahi dut, urte bi daru ezela semiek aitxe ez ikusi, ez beraz berbarikin barik, eta emonde izkuela aukeri bizitan juteko. Ez urtin behin, baizik eta bailin behin, edo, ba, erregulartasun normalau bateaz.